Egunon? Unaz? Eta? Irati? Irati? Ah, Eki. Baina nor da, zua arduraduna. Vale. Galdetu. A ver. Postrerako. Natilla. Oso ondo. Eta merendatzeko zagarra. Udare. Natillak ikusi dituzu? A ver, hemen daude, hemen. Hemen daude natillak. Adira. Hemen daude. Badaukate galleta, Ez, gero postrerako. Lehenengo jan behar duzu menestra, eta gero arabia, eta natilla. Bai? Ikusi duzu? Zer guapo! Zer daukazu? Betaurreko jarri dizkizue? Ze ondo, nik ere balituen txikita betaurrekoak. Baina zure politagoa dira. Zuk ez daukazu betakorrekorik. Bueno, Amatxo. Mari Jose. Ongi pasa, biak. Venga. Nor da gaur zerbitzaria? Unaxan da zerbitzaria. Bai? Atunaz, banatu dituzu? Ongi banatu, bakoitzari bana. Songi. Oilarak ere banatuko dituzu, Duenean nor da zerbitzaria? Zein? Eki? Banatuko dituzu mesedez? Songi. Oilara banatuko dituzu, Orduan. Utzi aurrean pixkat ostu arte, bale? Ez hartu, Bale? Bai? Behiroa, oso ondo, behiroa dago eta utzi egingo dugu, bale? Oso ondo. Utzi, beroa dago eta utzi hor, bale? Oso ondo. Utzi egin behar da. Hemen aurren utziko dugu, beroa dago eta. Zuk ez duzu nahi duztea? Oso ondo. Hemen aurren utziko dugu, hartu platerak, bai? Eta poliki putz egin, Ados? Eskinatik hartu. Hartu eskinatik. Hartu dugu eta. Oi, beroa ez da.
Papurtxoa, una ez da gintzen? Hori baino gehiago, bina, pizka bat. Ona dago ekiotz. Osoa. Bai, jandakoan. Oiaran no lo sé. Ya sartuko. Bai, buena. Zer dira? Etxeko natilak? Bai. Etxeko natilak, bai, goxo-goxoa. Mari Josek eta Pilar Txepindakoak.